Kaixo, beste egun bat gure podcastera. Gaur ekarri dugu gonbidatu berezi bat, aurkeztu zure burua, mesedez. Kaixo, ni Kimets Renteria naiz, mutil transexuala naiz, 20 urte ditut eta aktorea naiz. Nola hasi zen zure prozesua? Ni betidanik jakin izan dut transexuala naizela, ez transexuala naizela, baizik eta mutil bat naizela. Eta 6 urtekin uste dut dala nire lehenengo oroitzapena hori pentsatzen, baina ez nuen esan 15 urte bete arte, orduan eman nituen 9 urte ezer esan gabe, eta horrek dakartzan danarekin, arazo psikologiko guztiekin. Eta gero ja esan nion lehenengo nire amari, zeren nire amari gustatzen zaion pilo bat nire hilea, orduan banekien rapatzen banun edo zigortzen ninduen edo esaten nion, orduan ez zegoen beste operarik, eta hori izan zen nire impultsoa esateko. Eta esan nion, eta oso ondo hartu zuen, gero esan nion nahi nula mundu guztia jakitea, baina ez niola inori izan nahi, orduan nire amak hartu zuen bere WhatsAppeko kontaktu guztiak eta bidali zien WhatsApp bat, esan ez mutil bat nintzela, eta nire izena. Eta gero horrela esan nion mundu guztiari, eta oso prozesu polita izan dut, ez dut inolako arazorik izan inorekin. Gainera, adibidez institutuan esan nuenean nire klaseak kezkatzen ninduen pixka bat, eta mutilek erantzun zidaten, en plan, nahi baduzu gurekin aldatu berdin digu, eta jazta, hori izan zen erantzuna, oso erantzun nona izan zen, oso erantzun positiboa, eta orokorrean horrela izan da nire prozesua. Eta eskolaren erantzukizuna nolako izan zen, bai, no? Izan nintzen institutu horretako lehenengo pertsona transa, baina justo nire ondoren, en plan, hain erantzun ona egon zen, ezagutzen nituen beste pertsona trans askok aldatu zirela institutu horretara bazikitelako ondo etorriak izango zirela. Eta orain institutu hori da institutu bat erreferentzia dana pertsona transentzat, eta ikaskleen inventatuko zifra, baina igual 30 dira pertsona transak. Zure bai aktorea zara, ez bakarrik ikaslea, eta orduan, aktore moduan zure lanean zein oztoporekin aurkitu zara? Aurkitzen dudan lehenengo oztopoa da bihurtu nazela pixkat el-trans, eta orduan jendea ikusten du pertsona transak trans moduan eta listo, eta hori mugatzen gaitu pilo bat lan aurkitzarako momentuan, zeren azkenean ez inori zaio bururatzen egin alduzula apaiz baten papera zeren transa zara. Baina, klaro, zu transa izan zaitezke, baina zure personaia ez da zertan transa izan behar. Eta baita nik uste dut askotan gertatzen dena pertsonai transekin da oso mugatuta daudela, eta dira transak eta listo, eta ez dute inolako trascendentziarik. Hortaz aparte ez dira ezer gehiago. Zuk uste duzu, trans moduan, zuri egokitzen zaizkizun paperak beti izango direla, edo momentuz izan direla trans paperak, bai? Guazen transen papera egin zenuen? Bai, niri eskini dizkidaten paperak beti izan dira trans pertsonenak, eta azkenean beti dira paper horiek dira askotan, ez beti, baina askotan dira pertsonaia transa da, eta ez du inolako nortasunik, baizik eta transa da eta listo. Eta hori da gertatzen den gauza bat, oso arrunta, eta beti, baina hori telebistan beti gertatzen da. Beltza dana, hace el papel de beltza. Ez dakit, gehia dana, gehiaren papera du, eta ez dut inolako nortasuna hortik aterata. Zuk aldarrikatzen duzu hori erratu behar duela? Bai, eta nik uste dut egin aldana da pentsatu pertsonai bat, eta gero ja pertsonai hori transa izan daiteke, aktorea transa dalako eta listo, baina ez zer gehiago plan pentsau lehenengo papera, eta gero ja aktorea transa da, bizitza ez du horren inguruan biratuko, zeren pertsona transen bizitza ez da transa izatea.
Bueno, eskerrik asko hona etortzeagatik eta gurekin egoteagatik, zure esperientzia kontatzen eta dena. Plazer bat izan.